Parte de libro dendi, revistak, ofizinako materiala, motxilak, de todo, bizkat, keixin bat, eskolako eta ofizinako materiala saltzen da denda bat, eta, gero hartez aparte, baina dixati barrun den horiak eta beste espazio bat dakat, eta guztako bastan, ondekan ez dute ondioan aurrera erun, baina guztako bastan estuixo bat dixati, arrazki estuixo bat, eta bai, umintzako tailerrak eta eskolan tailerrak eta emoten da ben, espazio multidisziplinar bat morun isati. Bane ikasi neban aurre hezkuntza eta audiovisualak, fotografia eta audiovisualak, eta, gero ikusi neban libra zanla eta nik nire horretan ikasi nebanetan ezin izan neban topa biharrik ero neban asko topaten, eta jakin jau liburu dena izan da nire ikusta izan da liburuk eta irakurti bai. Pentsan eban izan zanela idean bat horretxek hiru gauzak audiovisualak aurre hezkuntza eta liburuk gustartzeko negozio bat aurre duti guztua dagoen txanela. Harritxo nagoena izan da jentin harrera hona eukida bela, negozizuk lehen negoan negozizuk jarraipen bat eukitxi, eta bai esan bide horreko jauik asko lagundu ez dela proveedorikin kontratu nipintzen, eta zelan erun gauzak pixkatea aurrea, eta horre gauzak eta nio oso eskartutena, Valentinei, beran laguntzi izan dela, nintzako geixei. Nik esan banantzake jarraitzeko, segi etxeko aurrea, beretan bera ilusinoi hori etxi, jarraitzeko, zaskanin, bi hor maten dago bizkat, broke baliabide asko bizuk esen bat diru, inbertzinoi, bizkate, bi hor maten dago, baina azkanin zebre benetan oixari bazu eta ikusten mazaka pasa eta zehatxik esan zu, benga bai, nik esan banantzake horretxeko. Oixo, euskai bi hor maten da, baina...